aldundian indarrean daukagun kudeaketa plan estrategikoak, 2015 eta 2019 bitartean garatu behar dugun plan estrategikoak zera esaten duela. Kultura ez da arte plastiko, edo esteniko, literatura, musika edo zinera mugatzen. Kultura memoria ere bada, elkarbizitza eta pentsamendu kritikoa, ezinbesteko elementuak inolaz ere gizarte baten garapenerako. Bada, Xabier Lete eta Lourdes Iriondoren legatuak horrekin zerikusi zuzena duela azpimarratzea besterik ez zaigu gelditzen. Kultura eta balioak uztartzen jakin zuten bi pertsonen memoria baitugu aurrez. Hainbat karpeta, hainbat kuadernotan aurki genitzake Leteren sortze prozesu horren urraspidea. Ibilbide horretan zerbait ikasten dugu Leteri buruz. Zenbateko arretaz zaintzen dituen bere dokumentuak, zenbateko hausnarketa dagoen bere azken urteetan tekstu hoien ordenamentua eta ondare ez dakit behin betirakoa edo bere eternidadea finkatzen duen dokumentazio bat eskuratzekoa ikerlei eta euskal ondare kulturalari eta nik uste talde hortatik zerbait unkigarria bihurtzen dela dokumentu hoiekin harremanetan lan egitea. Zazpi liburuen egile izan zen, guztira 300 poema inguru zenbatu ditzakegu, baina numeroak ez dute zer esaten haren lanaren astuna ez litzateke, baina haren lanaren nekeaz. Esan genezake zailtasun handiz idazten zuen idazlea zela, hori garbi dago poema bakoitzean dagoen pentsamentuaren kondentsatze prozesua, hitzez hitz, tantaka gertatzen den kondentsatze prozesu hori dela bere poemetako pentsamentuen trinkotasunaren arrazoietako bat, dudari gabe, eta horren lekuko egiten gaituelarik bere kuadernoak irakurtzean, ez dakit literatura zale denak, unkitua sentitzea dudari gabe ezin du ebitatu. Idazle baten buruan mamitzen baitira lehendabizi joan etorriak, gero testuetara pasatzen baitira, inoz ez baitago idazlea, gustora eta guztizaseta eginduenarekin, etortzen dira aukerak, behin eta berriro, testu maiteena bentzat aldatzen joateko. Eta prozesu hori ez da, idazleena bakarrik, bada idazleen artekoa ere, bada besteen liburuetatik, besteen poemetatik eta joan etorri etengabea. Ez da ezer, ezeretik sortzen. Eta prozesu horretan, ni neuk ere gaur ikututxo bat egin nahi nioke, ikututxo xume bat egin nahi nioke bere lehendabiziko poemetako bati, eta poema hori egunetik egunera orduen gurpilean liburuan dago, eta gero hainbeste forma hartu ondoren, ea nire ikututxoak zerbait erantzten dion. Leteneko jaun, hor zaudezu, esan ere egin behar ez den sentimentu horren barruan. Euskalizatearen testigu zuzena, makurtu gabeko zuaiz lehar dena, desertuko aizea lehortuko ez duen lorea. Hor zaudezu. 16 salbe 14 kredo erdera zentzunagatik, bazenekizun hori ez dala sekulan guretzategin. Urrezko dukat eta diruak ez dira engainu txarra, baster batera apartatzeko lengo sinismen zaharra. Merkatarien aldamenera amildegian goiti behera, derri horretorko gera, baina guztiok jakin dezagun bidea nundi dijoan. Hor zaudezu, Leteneko jaun, hor zaudezu. Bidazoaren esker eskubi izakera bat osatu zuen herri estrainu baten oharrak zureak dire jaun. Isilitako ur ezkutua, mendetan zehar kendul kantu leguna, noizbait latinez lurperatua, laister berpista behar duguna. Bide batean, okertu gabe, kanta dezagun bertsua, isil-isilik esan dezagun euskaldunen sekretua. Nola baden herri bat izatere iritsi zena, eta nola ordutik egin gina den guztiz bizitzaren jabe. Larrun gainean, sorginen dantzak nabaitzen ditut,
lurra badaki gure kantu hoien berri. Ursuako etxean, sei lehio, ertxirik daude eta bat zabalik, esperantzarena. Eta bihar, bihar leteneko jaun, udaberriko egun sentian, hori izango gera, nahi duena jakin, zure eta gure beharri.